Sega saioak egiteko landa edo pentsea aukeratzerakoan badira zenbait gauza kontutan eduki beharrikoak. Ikusleak jartzeko tokia propos bat izateaz gain, soluak ez du harri tantarik eduki behar. Segak harriren batekin topo egingo balu erabat moztuta geldituko litzateke eta. Bestalde, lanerako esparrua errara izango da eta belar ugari eta hazia duena. Sega saioa egiteko belardia aukeratu ondoren sailetan banatuko da. Sailak zehaztu ostean, kirolari bakoitzari dagozkion sailak zeintzu diren erabaki behar da. Hau egiteko kontutan hartuko da partaide guztien lan esparruak albait berdintsu gera daitezen, bai orografia, bai belar kopuruaren aldetik. Segalarien xedea, segak erabiliz aldez aurretik markaturiko belardian eta denboran belar pisurik gehien ebakitzea da. Jokuaren berri ematen hasi baino lehen, ikus dezagun segalari bakoitzak eraman ohi duen laguntzaile taldea nola osatzen den. Belarra biltzeko eta pixatze lanak egiteko segalariak 6 lagun izaten ditu. 2 eskuaredun belarra biltzeko. Beste bat eskuarerik gabe sareak bete naiz sortak egiteko. Beste bat eskuareaz, sare inguruetan gelditu diren belar tximarrak jasotzeko, eta azken biak belar sorta pixatzeko tresneriaz arduratuko dira. Antolatzaileak gutxienez partaide bakoitzeko erroma pixu bana aurkeztuko du, eta beste bat errepostuz. Erroma pixuak belartzen zozketa egiterakoan egiaztatu egingo dira. Sailkaturiko belartzak zein ordenatan ebaki behar diren federakundeak adiraziko die kirolariei. Hau eginda, saioa hasi baino ordu erdi lehenago belar sailak zozketatu egingo dira. Kirolariek agindutako ordenean egin beharko dute lana. Segalariak dagozkion sailak banan-banan ebaki beharko ditu. Horitako bat bukatutzat eman eta hurrengo batekin hasi ezkero, segalariak debekatua izango du aurrekora itzultzea. Sail bakoitzeko belarra norabide batean ebakiko da. Beraz, ilada bat bukatzean kirolariak berriz hasiera gunera itzuli beharko du, hurrengo iladari ekiteko.
Araudia den klausuletan besterik aipatzen ez den bitartean, segalariak berak zorroztu beharko ditu segak. Saioan zehar, harri, alambre naiz bestelakori jotzeagatik sega baten ahoa motz geratuko balitz, konpondu egingo da, istripua baino lehen zegoen egoera berean uzteko. Segaren kirtena estuna naiz dorua utziko balira berriz, jokalariak sega berri bat har dezake. Belar biltzaileak saioaren hasieratik 10 minututara hasiko dira lanean. Beren eginkizuna saioaren bukaeratik 10 minutura bukatuko da gehienez. Lehiakide guztiek erabiliko dituzten eskuareak erabat berdinki sortuak izango dira. Eskuarariek belarra nahi duten bezala jaso dezakete, baina eskuareen hortzak lurrean iltzatzeke eta belarra hauts dadin korapilatu gabe. Pixaturiko belar sortak metatuak izango dira eta bakoitzari eranskin zenbatua ezarriko zaio, sorta bat 2 aldiz pixa ez dadin. Pixatze lana hasi eta ordu erdira, erroma pixuak elkar trukatuko dituzte. Klausuletan hala adiraziko balitz, segalariak botilero baten laguntza ere izan lezake. Partaide honek segalariari aholkuak naiz edariak eta lanabesak emango dizkio. Hori bai, gauza guzti hauek lehia hasi aurretik epaileari erakutsitakoak izango dira.